Eskerrik asko, Gorka. Si no hay ninguna intervención más, tenemos una siguiente petición de palabra solicitada por Irati Amantegui y Jon Martínez sobre la participación igualitaria en el alarde, que les pido por favor que se acerquen al micrófono. Bai. Eguerdi on alkate, zinegotzi eta udal batzarkideak. Mila esker gaur hitza emateagatik eta gure proposamena hemen aurkezten uzteagatik. Adierazpena bi hizkuntzatan irakurriko dugu, euskeraz lehenik eta gaztelaniaz ondoren. Duela 30 urte, udalbatza areto honetan bertan, Bidasoaldeko emakumeak taldeko kide batzuek udalari eskatu zioten ordenantza alda zezala. Irungo alardean herrikide gizonezkoekin batera parekidetasunez parte hartu ahal izateko. Gaur, 30 urte geroago, berriro eskatu behar diogu aspaldiko urteotan behin baino gehiagotan eskatu dioguna. Udal alardea antola dezala. Ez da deus berria. Eskatzen dugu udalak beti berea izan duena berreskura dezala. Alardearen antolaketa. Mendez mende udala izan zen alardearen bermatzailea. Gaur egun, haren absentzia ez da neutraltasuna, utzikeria baizik. Legeak argi dio. Erakunde batentzat berdintasuna ez da aukera ideologiko bat, lege betebeharra da. Agirietan berdintasuna aldarrikatu arren, bere herriko jaien muin bihurtutako ekimenean berdintasuna ukatzen duen instituzio batek erabat galdu du bere buruari zor dion ardura eta zintzotasuna. Eta ez du sinesgarritasunik bat ere herritarren aurrean. Emakundek eta Gipuzkoako Foru Aldundiak diruz lagundu baina udalak berak muzin egindako alarde bat anomalia instituzional bat da. Hiri honen lotsagarri. 30 urte zain, urte gehiegi dira. 3 hamarkadatan geure eskuz eraiki dugu udalak berezko zuena eta bere egin behar duena. Bada tenorea ardurak berriro bere gain hartzekoa eta salbuespenik gabe herritar guztientzat izango den alarde bat aldarrikatu, antolatu eta babestekoa. Berdintasunaren aldeko konpromisoa bene-benetakoa badu, udalak erantzukizun politiko eta etiko hori bete behar du. Bukatzeko, udalbatza honetan omendu nahi ditugu duela 30 urte irainen, mehatxuen eta erasoen artean alardera sartzeko adorea eta kemena izan zuten emakume eta gizonak. Haien duintasunari esker, orain 2000 lagun baino gehiago gara elkarrekin desfilatzen dugunok. Udalaren laguntzarik gabe, alarde bizia, hunkigarria, alaia eta gero eta handiagoa sortu dugu. Erakutsi dugu berdintasunak ez duela alardea suntsitzen, ederrago eta indartsuago egiten baizik. Hori guztia eskertu nahi dizuegu, zuei, 30 urteotan amore eman gabe parte hartu eta hor egon zaretenei, bai eta egun bakar batean egon zaretenei ere. Baita urteotan utzi gaituzuenei ere. Orain zuen oroimenak gurekin bat egiten du desfilatzen dugun bakoitzean. HB, IU eta EA alderdiei, 1996ko udalbatzan emandako babesagatik. Eta EH Bildu eta Elkarrekin Podemosi gaur egun egiteagatik. PSEk, EAJk eta PPk ez bezala, ez baitzuten orduan egin, ez eta orain ere. Espaloietatik txaloka eta bibaka lagundu gaituzuenei, bai eta hitzez eta aitortzaz egin duzuenei ere. Gazteen belaunaldi berriei, urtero alardea pozez eta giro ederrez bizi berritzen baituzue. Eta azkenean, gure senide eta lagunei. Batez ere lehendabiziko urte gogor haietan laguntza eta babesa eman baitzeniguten. Eskerrik asko. 30 urteotan zuekin bat egin dugu eta zuekin partekatu tristura, beldurra, ausardia, itxaropena, erresilientzia eta eskuzabaltasuna. Tristura, geure hirian bertan emakume izate hutsagatik geure udalak eskubide bat ukatzen zigula ikusi genuelako. Beldurra, gure herrikide askoren jazarpen, etsaigo eta ageriko erra pairatu behar izan genuelako. Ausardia, konpromisoak erakarri zizkigun ondorio latzak nozituagatik aurrera egin genuelako. Itxaropena, gure aldarrikapena bidezkoa izaki, jakin bagenekielako denborak arrazoia emango zigula eta belaunaldi berriek alardeaz gozatuko zutela. Erresilientzia, proiektu honi azken bururaino eusteko adina indar izan dugulako. Areago, urteotan eraiki dugun alardea historiako duinena eta jai giro onenekoa da. Eta eskuzabaltasuna. Etorkizunari begira lan egin dugulako, denbora luze eman baitugu, Ahaleginak eta bi eginez, jai giroko alarde demokratiko eta berdinzale bat antolatzen, guretzat eta datozen belaunaldientzat. Zeren eta alarde parekide hau ez baitzen ezer ezetik sortu. Irainduak, minduak eta jazarriak izan ziren pertsona batzuen adoreak sortu zuen. Berdintasunaren aldeko konpromisoak hura guztia merezi zuelakoan sortu ere. Eskerrik asko guzti guztiei. Hace 30 años, en este mismo salón de plenos, un grupo de mujeres de Bidasoaldeko Emakumeak solicitaba a este ayuntamiento que modificase la ordenanza para poder participar en igualdad con nuestros conciudadanos en el alarde de Irún. Hoy, 30 años después, tenemos que volver a pedir a esta institución algo que venimos pidiendo hace años, que organice un alarde municipal. No pedimos nada nuevo. Pedimos que el ayuntamiento recupere lo que siempre fue suyo, la organización del alarde. Durante siglos, el ayuntamiento fue el garante del alarde. Hoy, su ausencia no es neutralidad, es abandono. La ley es clara. Para una institución, la igualdad no es una opción ideológica, es una obligación legal. Una institución que proclama la igualdad en sus documentos y la ignora en el acto más emblemático de sus fiestas es una institución que ha dimitido de su responsabilidad. Se contradice a sí misma y pierde credibilidad ante toda la ciudadanía. Un alarde financiado por Emakunde y la Diputación Foral de Guipúzcoa, pero ignorada por el propio ayuntamiento, es una anomalía institucional que avergüenza a esta ciudad. 30 años de espera son demasiados años. Llevamos 3 décadas sosteniendo con nuestras manos lo que este ayuntamiento debería haber sostenido con las suyas. Ya es hora de que esté a la altura de sus responsabilidades y convoque, organice y respalde un alarde para toda la ciudadanía, sin exclusión. Es una responsabilidad política y ética si es sincero su compromiso con la igualdad. Por último, queremos reconocer desde este pleno a las mujeres y hombres que hace 30 años tuvieron el coraje y el valor de entrar en el alarde bajo insultos, amenazas y agresiones. Gracias a su dignidad, hoy más de 2.000 personas desfilamos juntas. Hemos construido sin apoyo municipal un alarde vivo, emocionante, alegre y creciente. Hemos demostrado que la igualdad no destruye el alarde, la engrandece y la hace más fuerte. Por todo ello, queremos daros las gracias. A las personas que habéis participado y habéis estado ahí estos 30 años sin rendiros y a las que habéis estado algún día. También a las compañeras y compañeros que nos habéis dejado a lo largo de estos años y cuyo recuerdo desfila con nosotras. A los partidos políticos HB, IU y EA por apoyar la igualdad en aquel pleno de 1996 y a EH Bildu y a Elkarrekin Podemos por seguir haciéndolo hoy, frente al PSOE, PNV y PP, que ni lo hicieron entonces ni lo hacen hoy. A las que nos habéis aplaudido y animado desde las aceras, así como a las que lo habéis hecho con la palabra y el reconocimiento. A las nuevas generaciones de jóvenes que habéis hecho vuestro este alarde, llenándolo de alegría y de vitalidad. Y por último, a nuestras familias, amigas y amigos, que sobre todo los primeros años nos estuvieron y arroparon. Muchas gracias. A lo largo de estos 30 años hemos compartido con vosotros y vosotras la tristeza, el miedo, la determinación, la esperanza, la resiliencia, la generosidad. La tristeza de ver cómo se nos negaba en nuestra ciudad y desde este nuestro ayuntamiento un derecho por el solo hecho de ser mujeres. El miedo a la persecución, el hostigamiento y el señalamiento del que fuimos objeto por una parte de nuestros conciudadanos. La determinación para asumir y soportar las consecuencias que se iban derivando de este compromiso y aún así seguir adelante. La esperanza en la creencia de que el tiempo nos daría y nos dará la razón porque era lo justo y las nuevas generaciones iban a poder disfrutar del alarde. La resiliencia para resistir y apoyar este proyecto hasta el final. A lo largo de estos años hemos conseguido poner en pie el alarde más digno y festivo de toda la historia. La generosidad para trabajar mirando al futuro, poniendo tiempo y esfuerzo para construir un alarde democrático, festivo e igualitario para nosotras y las próximas generaciones. Porque este alarde igualitario no nació de la nada. Nació del valor de personas que fueron señaladas, insultadas y dañadas, pero creyeron que merecía la pena comprometerse con la causa de la igualdad. Muchas gracias a todos y todas. Por un alarde municipal ya. Zuei, 30 urteotan amore eman gabe parte hartu eta hor egon zaretenoi. A las nuevas generaciones que han hecho suyo este alarde. Espaloietatik txaloka lagundu gaituzunei. Agradezco al feminismo haberme alejado de la masculinidad tóxica y haberme sumado a la lucha compartida de la igualdad de las mujeres en nuestro alarde. Gure senide eta lagunei, batez ere lehendabiziko urte gogor haietan, laguntza eta babesa eman zenigutelako. Alardeak munizipala eta parekidea izan behar duelako. Si el alarde no es municipal, no es del pueblo. Herriarena izango delako, guztiona eta guztiontzako denean. Porque el compromiso con la igualdad obliga a la organización de un alarde municipal. Berdintasuna egunero defendatu behar delako, jaietan ere bai. Misma fiesta, mismos derechos. Jaiak berdintasunean gozatzea eskubide bat delako. Porque los derechos no se votan, se ejercen. Oinarrizko eskubideen urraketen aurrean ezin delako ekidistantea izan. Porque las fiestas también son nuestras. Emakumeak maite ditugulako. Etxean, kalean, lanean, ohean, jaietan, baita alardean ere. Porque no somos ni más ni menos, somos iguales. Txapelaren azpian denak berdinak garelako. Porque crecemos y seguiremos creciendo sin límite. Etorkizuna gurea delako. Porque no excluir a nadie nos hace mejores. Denok elkarrekin alarde hobe bat osatzen dugulako. Porque la tradición también es igualdad. Indarkeriarik ankerrena izan da hain zuzen ere irundartasuna ukatzea. Horixe egin diguzue eta hala eta guztiz ere berdin-berdin egingo genuke berriro ere. Porque el alarde es parte de nuestra identidad como irundarras. Alardeak maite dugulako. Porque 30 años son muchos años mirando para otro lado. Ez gaudelako prest beste 30 urte luzez zain egoteko. Por las compañeras y compañeros Que nos habéis dejado a lo largo de estos años y cuyo recuerdo desfila con nosotras. ¿Algún corporativo o corporativa quiere intervenir? Bai, Oihana. Hitz egin behar dut. <laughs> Eta, bueno, lehenengo mila esker hurbildu zareten guztiei. Gezurra dirudi, baina 30 urte pasa dira. Orain dela 30 urteko plenotik onera, eta denbora asko da. Horregatik, gure gain hartzen ditugu zuek gaur hemen helarazi dizkiguzuen aldarrikapen guztiak. Eskertu nahi dizuegu ere benetan zuek esan duzuenean edo zuek gaur irakurri duzuen hortan gure taldeari egiten diozuten aitortza, benetan garrantzitsua da guretzat. Eta baita gure EH Bildutik aldarrikapen batzuk gure posizioa beste behin argitu nahiko genuke gai honekin. Berdintasuna eta irakurri egingo dut, esan nahi dudana, benetan esan nahi dudana neurtu nahi dudalako. Berdintasuna borrokatu behar den eskubide bat dela garbi dugu gure taldeak. Oraindik asko dagoelako irabazteko eta borroka gabe galtzeko ere asko dagoelako. Etorkizuna dugulako jokoan, emakume eta gizonen arteko eskubide berdintasunan oinarritutako etorkizun bat nahi dugula argi dugu EH Bildutik, eta horretara hurbiltzen gaituzten politikak behar ditugu. Bide horretan argi dugu udaletxeak alarde parekidea antolatuko balu, emakumeek jaietan eta konkretuki alardean parte hartzeko dugun eskubidea modu argi eta sendoan defendatuko lukeela udalak. Eta beraz, emakumeen berdintasunarekin ezbairik gabeko konpromisoa duela argi erakutsiko lukeela. Ez badu egiten, ez. Hori egin ordez, urtez urte, emakumeak baztertzen dituen alardekideekin batera egiten du ekainaren 30eko botoaren ekitaldi instituzionala udal honek. Urtez urte, alarde parekidea babesten dugun ordezkari politikoak eta alarde parekidean parte hartzen duzuen eta dugun kideak alboratuz. Ekitaldi instituzional horretatik kanpo utziz. Uste dugu badela garaia udalak berdintasuna benetan eta behar den irmotasun eta indar guztiarekin babesteko eta defendatzeko. Bada garaia ardura hori udaletik hartu eta berdintasuna oinarri duen alardea antolatzeko. Urte asko daramatzagu emakumeak alardean parte hartzeko eskubidea dugula aldarrikatzen eta bada garaia udalak eskaera hori entzun eta eskaera horri erantzuteko. Bideo hunkigarri bat ikusi dut egun hauetan, esaten duena, egin dezagun udal alarde bat, eta egin dezagun denon artean udal alarde bat. Sí, no va a querer intervenir. Iñigo, no? Gorka. No? Gorka. Bai, egun on guztiei eta eskerrik asko udalbatza honetara etortzeagatik eta errespetuz egitea zuen aldarrikapenak eta zuen eskaerak. Benetan, eskerrik asko. Duela 30 urte, udalbatza honetan bertan, Bidasoaldeko emakume taldeko kide batzuek udalari eskatu zioten Irungo San Martzial alardearen ordenantza alda dezala. Hain zuzen ere, emakumeek soldadu gisa parte hartu ahal izateko. Urte haiek, Irungo elkarbizitzan, familietan, lagunetan, erlazioetan eta abar, urte latzak izan ziren, baina gaur egun egoera guztiz aldatu da, oreka bat lortuta alardea bizitzeko bi moduen artean. Gaur egun, edozein irundarrek aukera dezake nola bizi San Martzial eguna. 30 urte igarota, San Martzial eguna berriz jai handia da gure herrian. Nahiz eta oraindik errespetu falta batzuk zuzendu behar diren. Elkarbizitza salba baten barruan ematen da gure egunik garrantzitsuena. El Ayuntamiento de Irún tomó la decisión de no organizar ningún alarde, respetando las distintas maneras en que la ciudadanía irundarra vive y siente el alarde, asegurando, eso sí, y velando la convivencia. Este grupo municipal y este portavoz en concreto recibe a ambos alardes en su entrada en la Plaza de San Juan y aboga por esa convivencia y respeto que debe reinar el día de San Marcial. Gizartea eta alardeek aurrera egiten dute beraien bidea jarraituz. Belaunaldiz belaunaldi transmititutako gure historiaren eta denboraren lekuko izanik. Eta alardeak egungo eta etorkizuneko belaunaldiek erabakitzen dutena izango dira. Hori garbi daukat. Baina beti elkarbizitzatik, errespetutik eta bake sozialetik abiatuta. Hiri hau eta bere jaiak handia egiten dituztenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Gorka. Nuria. Eskerrik asko, alkate, eguerdi on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik eta izan duzuen pazientzia ordu honetara hitza hartzeko. Nosotras queremos agradeceros vuestra presencia hoy aquí en el Pleno. Creemos además que es fundamental que en este espacio, como lo es la sala capitular, podamos expresarnos como lo estamos haciendo, desde el respeto. Y así esperamos también que nuestras palabras, aun mostrando nuestro posicionamiento, sean entendidas de verdad desde la misma voluntad. Todo lo relacionado con el alarde forma parte de una realidad especialmente sensible y muy profunda en nuestra ciudad. A lo largo de todos estos años han existido diferentes posiciones, confrontaciones y vivencias, y muchas personas han vivido y también sufrido esta situación desde emociones muy intensas y personales. Sinceramente, nuestra intervención hoy no va tanto a volver a mirar al pasado, sino al futuro. En el presente tenemos una buena relación y lo importante es seguir avanzando desde el respeto, la convivencia y el reconocimiento mutuo. Seguir trabajando para que nuestras fiestas sigan siendo cada vez más un espacio de encuentro, de convivencia y de disfrute compartido. Que el ambiente en las calles, los desfiles y la propia vivencia de las fiestas sean los protagonistas y que las fiestas de San Pedro y San Marcial sigan siendo un lugar donde cualquier irundarra pueda sentirse parte de su ciudad y vivirlas con normalidad, con respeto y con tranquilidad. Eskerrik asko, mila esker. Eskerrik asko. Sí, Íñigo. Sí, yo, por no hacer que parezca que es un desdoro, todos somos de Irún, todos sabemos lo que hay, todos habíamos nacido en 1996, más o menos. Sabemos lo que cuesta construir ciudad y sabemos lo fácil que es destruir ciudad. Han hablado mis compañeros de valores como la generosidad, la convivencia, el respeto. Lo estamos consiguiendo, diría yo. Somos capaces de convivir como no se convivía hace muchos años. Sigamos por esta línea, que creo que es el camino. No nos pongamos objetivos, que sí, que se lo puede poner quien quiera, pero no nos pongamos prisas porque la sociedad lleva su camino y su camino llegará. Muchas gracias. Gracias, Íñigo.